Buenos días, raza. Saludando ahí continente americano y Europa. Bueno, ahora venimos a domingo político social o algún rollito así. Y más al rato ahí vamos a grabar un poco más. Saludos, ya saben. Ya nos echamos, raza. Darles la manita ahora en año. Entonces ya está alguien, ¿Eh? Compremos anda todos como ¿quién se quiere quedar en España? En esa España que ha perdido mi vida. Porque si no diría Bureco. ¿Qué tal? Aquí, mira. Apoyando. Hombre. Se adelanta. Eraiki dezagun! Eraiki dezagun! Eraiki dezagun! Gure etorkizuna! Eraiki dezagun! Gure etorkizuna! Eraiki dezagun! Independentzia!
hispanitate horren izenean, hain zuzen ere, egundoko sarraskiak eta genozidioak egin izan dira munduko herri askotan. Eta hispanitate horren izenean, Franco diktadorea hil eta 40 urte geroago, frankismo garaiko ukazioa, inposaketak eta erasoak berdin mantentzen dira gaur ere gure herriaren aurka. Horratzean dagoen eraikina, hori da horren lekukoa, hori da horren ikurra. Sí, ese edificio de ahí detrás, desde el franquismo hasta hoy mismo, es el símbolo de la negación y la imposición que el Estado español mantiene contra nuestro pueblo. Y mirándole de frente a ese edificio, decimos, para que se enteren también bien en Madrid, para que nos oigan desde Madrid, hoy nosotras y nosotros no celebramos el Día de la Hispanidad. Hoy nosotras y nosotros celebramos el Día de los Derechos y la Libertad de Euskal Herria y de todos los pueblos del mundo. Gora munduko herri guztien askatasuna! Ukazio eta inposaketa hori era gordinean ikusten ari gara. Kataluniako galdeketaren aurrean estatuko botere denak bat eginda hartu duten jarrerarekin. Are gordinagoa eta antidemokratikoagoa egiten da Eskozian gertatu denarekin konparatzen badugu. Eskoziak eta Erresuma Batuko gobernua berak ere egundoko demokrazia irakaspena eman duten bitartean, Espainiar estatuko botereoi jarrerarik antidemokratiko, erasokor eta ukazailea erakusten ari dira. Eskoziako erreferenduma burutu izana bera, egundoko garaipena da estaturik gabeko herri guztiontzat. Erabakitzeko eskubidea guztiz zilegia eta joko demokratikoaren oinarrizko ariketa bilakatzen duelako Europaren baitan, hori guretzat ere egundoko aurrera pausua da. Eskozia burujabea da. Eta hemendik urte gutxira ziur nago haize erabakiko du independentziaren bidea. Gora Eskozia! Gora! Ez dakigu zer gertatuko den azaroaren 9. Baina Katalunian urra sendoak egin dituzte denbora laburrean. Estatuaren eraso eta irailen aurrean, herri oso bat altzatu eginda, herri oso bat martxan jarri da. Gure elkartasunik sakonena eta konplizitate osoa opa diogu herri katalanari. Zuekin gaude, esteman bozaltre! Euskal Herria eta Katalunia, dos todas un sol camí, la independencia. ¡Visca Cataluña libre! ¡Visca! ¡Visca la tierra! ¡Visca! La negación y la imposición de los estados español y francés están ahí. Pero no podemos quedarnos mirando a Madrid y París. No podemos permitir que nos marquen nuestra agenda política. Tenemos que definir aquí, en Euskal Herria, nuestra hoja de ruta, decidir los pasos y los ritmos y marcar el camino. Gaur, Bilboko kale nagusia alos desberdinetako Euskal Herritarren aldarrikapenekin eta hitzekin bete dugu. Hor ikusi, irakurri eta entzun dugu, demokrazia, askatasuna, eskubideak herritar guztiontzat, justizia soziala, euskal esparru sozioekonomikoa, lan harremanetarako eta babes sozialerako euskal esparrua, gizarte aske eta zabala, berdintasuna, pobrerik gabeko Euskal Herria, elikadura burujabetza, etorkizuna, Euskal Herri euskalduna, euskal kultura,
naziotasunaren aitortza eta abar luzea. Horixe guztia da independentzia, bai, horixe guztia da independentzia. Independentzia delako hitz eta kontzeptu guzti horiek lortzeko aukera bakarra. Eta berriro diot, aukera bakarra eta aukera erreala. Euskal Herrietar guztiontzako etorkizuna, horixe da independentzia. Inoiz baino argiago dago independentzia dela etorkizunik onena. Inoiz baino argiago ikusten dugu posiblea dela. Eta gainera, aukera berriak sortzen ari dira. Orduan, zergatik gabiltza hain epel? Zeren zain gaude? Zeren beldur gara? Independentziarekin ezer heldugu galtzeko eta dena dugu irabazteko. Con la independencia tenemos todo para ganar y nada que perder. Guazen askatasunea, guazen independentziara. Estamos construyendo el Estado vasco día a día. Gracias al trabajo y a la lucha diaria de los diversos sectores, organizaciones y movimientos sociales, muchos de ellos presentes hoy aquí, se fraguan y se construyen las bases y los pilares del Estado vasco. Esa es la construcción material del Estado. Pero ha llegado la hora de dar pasos también en la construcción formal de nuestro Estado. Y para eso tenemos que acumular una amplia mayoría social independentista. Esa es la labor principal de la red independentista. Os invitamos a todas y a todos a participar en nuestra red, a que os hagáis activistas independentistas. Hemen bertatik hasita, herriz herri, auzoz auzo, eraiki dezagun mugimendu independentista erraldoia, jar dezagun herri hau martxan. Orduan izango dugu eragile politikoei eta instituzioi presioa egiteko indarra eta gaitasuna. Orduan izango dugu konpromiso zehatzak sinatzeko eta independentziaren bidean jauzi formalak egiteko garaia. Horixe da independentistak sarearen erronka. Horixe da gure eguneroko lana. Independentistak sarean parte hartzera gonbidatzen zaituztegu. Zuen herrietan, auzoetan, independentista taldea sortu, elkarlotu, saretu, eta egundoko auzolan independentista martxan jartzera gonbidatzen zaituztegu. Denon artean lortuko dugu. Etorkizuna geurea da. Demokrazia, askatasuna, aniztasuna eta justizia soziala oinarri hartuta, herria, herritarrak, herritik, herriarentzat, errepublika! Gora Euskal Errepublika! Gora! Ekitaldiari amaiera emateko, kantuz taldekoek, abesbatza santutxukoek, abestuko dute, baina euren abestiak guztiok abesteko modukoak izango dira, beraz, bat egin dezagun Euskal Herri abeslari independiente horren alde. Mila esker, gora Euskal Errepublika! Gora!